Egun ondenei eta ongi etorri Urubia podcastaren laugarren atalera. Egun Kaledonia Berria izanen dugu aipagai. Seguruenik entzunik dukezuen bezala hainbat istilu izan baititu ihlak azken aste hauetan. Baina, afera ongi ulertzeko, Kanakiren historia ezagutu behar da lehenik. 1853an lehen frantses kolonoak iritsi zirelarik, bazuen jadanik 3000 urte ihla populatua zela. Bertako biztanleek ez zuten ahemanik mundu mendebaldajarekin. 1866-tik 1971-era sekulako sahaskia egin zuten frantsesek, eta ihlako biztanleko purua biz zatitu zen. Eta ihla bitan banatu ere, ipajaldean eta ekialdean kanakak jaji zituzten ejeserba batzuetan, eta kolonoak behiz edo kaldosak ihlaren hegoaldean bizi ziren. Ez da kasualitatea Kaledonia Berria erakargarria bazaio Frantziari. Adibidez, beste aberastasun anitzen artean, jakin behar da kanakik munduko nikel ejeserben laurdena duela bere lujetan. Nikela baliabide natural bat da, eta 1960-ko hamarkadan honen prezioa lehertu zen. Orduan, Frantzia kanakira jendea bidaltzen hasi zen. Polinesiako ihletako jendea ere heldu zen ihlara. Lehen aldiz, kanak populazioa etzen gehiago jendetzaren gehiengoa. Hainbat gatazkaren ondotik, bi akordio egitera heldu ziren garapen justuago baten eta autodeterminazioaren bidean. 1988-ko Matinongo akordioa eta 1988-ko Numeakoa. Halere, loialisten hots Frantziaren aldekoen eta kanak populuaren arteko desberdintasunek hor segitzen zuten. 2014-an, ihlako populazioaren 29% baizik ez ziren kanakak. Nazio Batuen erakundearen arabera, oraino deskolonizatuak izan ez diren 17 egietariko bat da kanaki. Matinon eta Numeako akordioek hainbat ikuspegi kontuan hartzen zituzten, baina gaur egungo gatazkekin zerikusia duten biak hauek dira. Lehen erabakia, hautesle iholda berezi bat ezartzea erabaki zen. Ihlaren erabakiei dagozkien hauteskundeetan, bozkatzen ahaldutenak, 1988-an duela 10 urte jadanik ihlan bizi zirenak dira, eta horien ondokoak. Bigarren erabakia, Numeako akordioetatik 20 urtera, independentzia lortzeko 3 erreferendum egitea. 3 erreferendumak egin dira 2018-2020 eta 2021 garren urteetan, eta ezezkoa atera da, baina 2021-eko bozketek sortu zuten polemika. Pandemia garaian egin zuten eta zehaztekoa da kanakek dolu prozesu oso ezberdina izan dutela. Beraz, data aldatzea galdegin zuten, Frantziak ordea uko egin zion, eta erantzun gisa independentistek erreferenduma boikotatu zuten. Parte hartzea 100%-ekoa izan zen, jakinik lehen gobietan 80%-tik gorakoa izan zela. Joan den urtearen bukaeran, Frantzia hautesle iholda mugatzen zuen lege aldatzeko lanketan abiatu zen. Ihlan sortu direnak edo ihlan duela 10 urte bizi den jendea kontuan hartzea dute proposamena. Baina horrek eragin handia du, zeren 25.000 hautesle gehitzen baitizkio, 250.000 biztanleko ihla hori, eta erreforma loialistek galdegiten dutenaren oso antzekoa da. Frantziako gobernuaren kontrako asige izugarria piztu zuen independentistengan, baimenik gabeko erreforma konstituzional bat abiatu baitute. Alde jakin bateko norabidea harturik. Ikusiko zenutenaz, maiatzaren 13an hasi ziren istiluak, Frantziako poliziaren eta independentista kanaken artean. Macronen gobernuak larrialdi egoera jarri zuen ihlan. Etxeratzea agindua plantan eman eta 2600 agente bidali zituzten. TikTok sare sozialaren erabiltzea ere debekatu die Frantziak. Presidentea bera ihlara joan da eta deklaratu du ez duela indarrez pasaraziko iholda aldaketa. Orotara, 7 hildako izan dira. Hainbat istilu eta bojoka egunen ondotik, egoera lasaitzen ari da orain eta bi aldeak negoziatzeko prest dira. Ahatik, etorkizuna ez da argia eta ondoko hilabeteetan seguruenik, zer ejan izanen da oraino gaiaren inguruan. Hau izan da dena gaurko, heldu den hilabetean ikusiko dugu behiz elkar, beste gai baten inguruan solastatzeko. Anartean, ongi izan eta laste jarte!